Gu oso pozik daude hartu genuen erabakiakin. Laguntza pila bat eskaini digute eta oso gertuko harremana sentitu dugu beti, konfiantza giro batian. Edozein zalantza eta zailtasunan aurrian, beti lagundu digute erantzunak topatzen. Nik uste jolastuz, esperimentatuz, manipulatuz, aurrak beste aurrekin harremantzen ikasi dutela. Zoriontsu ikusitugu eta gozatzen ikusitugu. Azken finean, san posiblegu gu aurren eziketan bide lagun izan jugula. Eta oso pozik gaude horrekin. Guretzako bigarren familia txiki bat izan da aurreskola. Gurasoeko espuntotikan esan beharra dakat aurreskola oso esperientzia positiboa izan dela bai gure txikientzako eta baita guretzako ere bai. Txikientzako inguru seguru bat izan delako, erlazio positiboak mantendu alizateko eta jolasan bitartez behaien gaitasunak garatzeko aukera eduki dute, betire ezitzaileakin binkulo oso estua sortuz, hasierako momentutik. Eta, ezitzailean binkuloa izan da bai aurrakiko eta baita gurekin gurasoekiko ere. Betire aholkuak eta emanez, denak bide igualetikan lan eginez, eta hoxe, oso esperientzi ona izan da eta aberasgarria. Eskerrak eman beharrian gaude aurreskolako langile guztiei, itentzuten lan guztiagatikan. Muixu bat bai. Zirbitzen. Urmendi, zergatik. Eta zuri? Zergatik? Gu Hendaiatik gatoz. Eta Hendaia urrutik atzen zaigu pixka bat. Baina gure lehenengo semearekin eduki genuen esperientziagatikan, erabaki genuen bigarrena ere ematea. Zergatik? Ingurumena eder bate zinguratuta dagoelako. Irakasleak oso asko inplikatzen dira, asko. Eta daukaten giroa guretzako 0-3 artekumentzako ideala da. Aktibitate pila bat, maitasuna, giro aparta. Atentzioa, Bai. kanporatatzen dira pila bat. Eta elikadura. Jangela bertan izatea eta igorrak eta martak eteuten lana bikaina. Eta jende ez da atxegina, giro aparta. Bai, hori da. Eta zergatik gomendatu? Esan dugun gauza bengatikan. Uste dut toki oso goxua dela. Eta gure semeak oso zoriontsuak izan dira bertan. Eta hori hartzengo familia izango genioken. Bago Hendaiatik gatu zela. Eta nesta Hendaian egon, eta hori, nesta egunero bidai hori egin behar izan aurrak eramateko, oso poziko dela egin izanaz. Eta izango banitu beste seme bat edokiko bagenu, are eramak egon nukela ere bai. Hori da. Kaixo! Kaixo! Gu Aitor eta Laiz gea, Irai eta Laienen guraso. Eta gure seme-alabak Urmendi aurreskolara eraman ditugu, zehazketan zeudenetik. Bakoitzak 3 ikasturte pasa ditu, Laienek orain 5 urte ditu, eta Iraiek 3, azkenek ikasturtea du Iraiek. Eta egia esan, Urmendi aurreskolataz hitz egiten dugunean etxean, etortzen zizkigu hitz batzuk, burura. Gertutasuna, Maitasuna, alaitasuna, goxotasuna. Bai gure seme-alabak Urmendiko instalazioetan utzi ditugunean, bai usteko garaian eta jasotzeko garaian erakutsi duten alaitasunagatik, irrifaragatik, gertutasuna eta maitasuna, hango langile, irakasle eta garbitzaile, sukaldari, komunidade guztia. Osatzen dutenak erakutsi digutena, eta bai irakasleekin, eta... Eta ze esango genuke, azkeneko ikasturtea dugu, oso gustora egon gea, asko erakutsi digu, Urmendi aurreskolak eta bertako profesionalak, eta etxeko aurren logela oroitzapenez beteta bakagula, eta gure bihotza ere bai. Gure kasuan Maraurten hasi da harri gainen, zehaskako gelan, eta gu oso pozik gaude hartutako erabakiarekin. Hasieran, pixka gustatzen da, ezagun batekin uzten duzu aurra, baina, gure kasuan Aitorrek lehenengo momentutik konfiantza handia eman zigun, lasaitasun handia ere, momentu horretan oso garrantzitsua dela, eta egokitzapena oso garrisa izan zen. Orduan, egunerokotasunean ikusten dugu Mara alai eta pozik ibiltzen dela, bai ezitzailekin, bai lekuarekin, bai lagunekin,
denekin. Orduan, animatzen zaituztet, hurrengo kurtsorako matrikulazioan parte hartzera. Nosotros en principio lo que más valorábamos era el trato que se le podía dar a Eira. Todo el mundo con el que hablábamos, que tenía ya hijos en la Guardia, nos daban muy buenas referencias, muy buenas opiniones, así que bueno, el día que llegó, que tuvimos que dejarla, la dejamos tranquilamente. Y después de este año, pues también podemos decir que aparte del trato hacia Eira, que ha sido buenísimo, porque el vínculo es muy cercano, el trato es muy humano, es muy cariñoso y eso nos ha gustado desde el principio. Creemos que también el trato que se nos ha dado a nosotros como padres ha sido muy bueno y el que puedan salir todos los días a la calle, el contacto que tienen con la naturaleza, con la gente del pueblo, también era una de las cosas que más apreciábamos y apreciamos. Y por último también destacar que el que puedan estar los 3 años con el mismo profe nos gusta mucho, de cara a que les sea más fácil al siguiente año la adaptación de ir a la Guardia. Kaixo, guk oain bigarren semia dugu aurreskolan, eta lehenbizikoakin hartu genuen erabakia aurreskolara eramateko, eta egia esan oso esperientzi positiboa izan du da, bai gutzako eta bai behantzako bai, eta orduan, bigarrenakin ez dugu zalantzarik geuki, eta hasieratikan aurreskolara eramateko, Urmendira eramateko erabakia hartu genuen, batez ere behantzako oso gauza positiboa delako. Aurreskola oso ondo dago, berria da, nola egina dagoen asko gustatzen zaigu, material naturalak, janari ekologikoa, dena ikusten da dagoela eginda aurra ardatza izan da, ez? Horregatik ere gomendatzen dugu. Guk aurrak oso pozik ikusi ditugu aurreskolan. Ni bat zute zer goatzen duten, bertako langileak. Koikile, Ainhoa, Garbine, gehiago zein? Koro gehiago. Judit. Izane, gutaz aparte, gurasoaz aparte, urren hobenak eduki genitzazkenak, nik uste dut Urmendiko zaintzariak ziala. Ezin hobetu zaintzen dituzten, denak behaienak balia bezala. Eta hori da importantina, aurreskola batean. Así que, animatu zaitezte. Lagun pila intzu baietz? Eta ondo pasatzen zu baietz? Eta Elikin? Eta Eli! Eta xagu utortzen da ipuiak kontatzea, eta bestetan zopakin eta jolasten zazte. Ederki biltzen zazte baietz? Samirzu lagun guztiari animatu, oso ondo pasatzen du! Aio!